Ongi etorri Gorputz Eskolako hurrengo saiora. Izar naiz eta gaurko bideoan azalduko dizkizuet goizean goiz esnatu eta lehenik egin ditzazkezun lehen estiramendu horiek. Beraz, oraintxe esnatu baldin bazara egunon, goazen biok batera estiramendu batzuk egitera eguna ongi hasteko. Lehenik eta behin nagiak aterako ditugu, beraz, hartu arnasa fuerte, sakon, eta utzi, bota arnasa. Eta beste behin, hartu berriro, luze dena tensioan jarri, eta bota. Eta hartu berriro, azkena gora, eta bota. Horrela esati duzu, egun hastera goazela gorputzari. Beste pare bat egingo ditugu, berotzen hasteko gorputza, eta gero estiramendu puruetara pasako gara. Beraz, orain nagiak aterata, hasiko dugu mugimendu suabe batekin gorputza mugitzen. Alde bat, bestea, belaunak doblatuz, alde batetik, bestera igarotzen. Poliki, suabe, goizean goiza, lasai hartu. Berriro aurrera begira jarri eta alde bat, doblatuz belaunak, bestea, alde bat, bestea, oraindik erdilo gaude. Gorputzari esan egunon, gaur egun ederra izango da, ongi hasten ari gara eguna. Eta orain bai burutik goxo hasiko gara, burua estiratzen horretarako, atzean jarriko ditugu gure eskuak zerra moduan hartuz gure zurra, eta hemendik pixka bat atzera joango gara, ez asko, pixka bat, alde bat, bestea, goxatuz, eta hemendik pixkat goraka joan eskuekin eta bultza burua aurreruz. Eskuak goraka doaz, ez du importa. Hemendik hartuko dugu eskubiko eskuarekin ezkerreko belarrira arte, eta beste eskuak egingo duena da, esku honekin bestaldera eskubiruntz bultzatzen dugun heinean gure burua, sorbala beruntzera eman. Ikusten duzue, mugimendu txiki bat da, baina horrek asko eragiten du. Beraz, alde batera eramaten dugu burua, eta hemen, suabe, beste alderuntz, eta berdin sorbala beraka eraman. Horrek ez berdintasuna egiten du. Hartu arnasa hor lasai, tripatik. Ondo, hurrengo ariketarako hartuko dugu eskua aurrera eraman pixka bat, hortik alde batera, atzera, eta beste eskuarekin, ezkerreko eskuarekin lagunduko diot, atzeruntzera ematea. Eta hor, arnastu lasai. Arnasketa bat. Hiru. Eta poliki, beste alderuntz beste eskuarekin, alde batera eraman. Eta hemen sorbalda ez goian mantendu baizik eta bera eraman ere bai. Eta hortik. Hiru. Hurrengora, besoa luzatuko dugu, goruntz begira, beste eskuekin hartuko ditugu behatzak, eta hemen gora.
eta berdin beste suarekin. Eraman arnasketa zuen sabelera. Ondo, hemendik hartuko ditugu atzean gure behatzak lotuta eta egingo duguna da lehenengo beheraka eraman gure sorbaldak eta hortik atzera. Bera eta atzera. Eta hemen beste 3 arnasketa, tripatik, tripa puztu eta guztu, naturalki. Kontuz hau egin gabe. Ez dugu asko igo behar ikan. Protzatu gara, urgeian pixka bat. Eta hori, bai, aurrera eramango ditugu berdin. Gurutzatuko ditugu eskuak, buelta emanez, eta hemendik petxua sartu. Arna sartu, eta botatzean sartu gehiago petxua. Imagina ez da zuen norbaitek ematei zuela puñetazo bat petxuan eta sartzen duzuela barruraino. Oso ondo. Orain eskuak sorbaldetara eramango ditugu, eta mugimendu emango dugu sorbalda guztiari. Alde bat, poliki. Eta bestatera. Hemendik hurrengoa. Hartuko dugu eskua. Esku honekin, beste eskuarekin galdu zuen hemen utzi, hemen utzi. Bueno, hori komodidadearen arabera, zuek erabakitzen duzu. Garrantzitsuena, eskubiko eskua dut, beraz. Eskubiko esku hau gora eramango dut, hankak irekita ditu denarik. Gora eraman eta goitikan alde batera. Pixka bat. Nabaritu behar duzutena da, aldea hau dena estiratzen dena. Eta horra arnaztu. Hemen ere eduki dezakezue. Pixka bat bide laguntzeko. Eta 3. arnasketarekin beste aldera goaz. Berdina. Gora eta alde batera. Eta 3. Bota eta zuen dikura. Oso, gerri aldera goaz, beraz, pelbikeoekin hasiko gara. Pelbikeoak zein dira? Sartu eta ateratzea pelbiseko mugimendu horretan. Imaginatu txakurtxo bat bezala hemen isatxa dakazutela eta nola txakurrek sartzen duten bezala isatxa triste daudenean edo izututa daudenean eta gero ateratzen dutela jolastu nahi dutenean, ez? Isatxaren irudi horrekin aurrera goaz eta atzera goaz. Aurrera, atzera. Oso ondo hemen gaudelarikan, hanka bat aurrean, beste atzean eraman dugu, eta hemendik pixkanaka joango gea, beko hanka lurrera eramaten. Hemendik aurreko hankari pixka bat aurrerago eramango dugu, eta bera. Orduan, kontuz hemen ireki gabe, itxi ondo aldakak. Hau da, ezkerreko pelbisa aurrera eramango. Luzaketa hemen aurrean nabaritu behar duzu. Oso ondo, eta hemendik atzera noa, beraz, atzeko hankan esertze aldera egingo dut.
eta alduten einean beste hankapunta hartuko dut. Ezin bali badut hemen hartu, hemen hartuko dut. Eta berakago. Oso ondo. Hemen pixkanaka lurrera noa. Hau jadanik segurazki ezagutzen duzue, hemen truko bat. Ipurdi masaiak kanporuntzatea. Eta hemendik, ez joan aurrera borobilean, baizik eta eraman bizkarra alik eta zuzeren. Gutxiago etxiko zarete, baina oraindik eta sakonagoa estiramendu. Beraz egin aurrera. Eta hiru. Oso ondo. Lurra eruntzkoaz, beraz. Hemen ja etzango gara. Hanka bat jarriko dugu bestearen gainean, lau bat eginez. Hemendikan egingo duguna da. Goian dagoen hankaren belauna, eramango duguna da kanporuntz. Eta bestea saiatuko gara guregana aruntz. Guregana eramaten. Ahalik eta gehiago, estiramendua sakonagoa. Baina bestea bultza beti kanporuntz. Arnasketa, sabelera. Hemendik hanka lurrera. Goiko hanka gurutzatuko dugu alde batera, eskubiko eskua irekiko dut, pixka bat mugituko naiz. Eta hemendik beste aldera eramango ditut hankak. Poliki buelta egingo dut eta berdina egingo dut, baina beste hankakin. Beraz, lehenik hanka gora eta belauna bultza kanpora. Oso ondo, eta orain hanka erabat gurutzatu, bi eskuak ireki, besoak ireki, eta hemendik bestalderuntz. Arnasketa berriro sabelera. Oso ondo, ja alde batera ingo dugu buelta. Eta pixkanaka goruntzuaz. Belauneko jarriko geha, hemendik alba duzute piramidera joan eta piramidetik pixkanaka gora, ezin baduzue, alduzuten bezala gora egingo duzue. Eta hasieran egin duguna, beste hankarekin egingo dugu, beraz hasieran esango nuke eskubia egin dugula, oraingoan ezkerra tokatzen da, hemendik bera, eta atzera. Eta berdin, hemendikan, lau hanketara, eta neba duzuten bezala altxa, edo bestela piramidera goraz. Piramidean, pixkanaka, hanketara ibili. Eta hemen zaudetela alde bat, bestea. Erdira berriro,
hankak pixka doblatu eta poliki gora borobilean azkena burua izan. Beraz, goian zaudetela erabat, orduan da, begira dakin goruntz bateko momentua. Eta ja egin ditugun ez estiramenduak, azkenekoak izango direna dira, aurreneko egin ditugun beroketa hori, beraz esango dugu gorputzari, jazta. Berotu gara, martxan jartzera goaz, beraz aktibazioa egingo dugu, azkarrago hasieran baino, ja prest gaudelako, bi, kale bat, bestea. Hartu arnasa, fuerte, dena. Bota. Eta listo zaude, eguna hasteko, gorputza prest duzularik zure alde jokatzeko, orain bai, egunon. Bideoa gustatu baldin bazaizue, emaiozue beko eskuari eta hurrengo ostirala arte.